para el ayuntamiento o qué importancia le da a los mayores y a las mayores. Bueno, kontutan izan behar da, Arrasatek 22.000 biztanle baldin badauzka, 25% direla nagusia, eta 25% asko da, eta guk proposatu dugu legealdi honetan, egingo dugula eguneko zentru bat, dependentzia gutxi dauketen nagusi horientzako. Eta hori jarriko dugu hor, Garibaiko zonalde horretan, Iturbide Goiza alboan, lehen Abaroa zan lekuan, hor jarriko dugu eguneko zentro bat, eta baita ere planteatzen dugu esate baterako zaintza zerbitzu bat nagusientzako. Badakigulako, gaur egun, nagusiak bizi direla beraien zenbideekin, baina momentu puntualetan eduki dezakelako zaintza puntual batetarako beharra, eta bi zerbitzu berri horrek jarriko ditugu. Eta nola ez, jarraituko dugu zuekin, jubilatuekin elkarlanean. Zuek egiten duzuen lana oso positiboa dela eta baloratu egin da.